dudarik ez dago biltzar horretan hartu ziren erabakiek uinak sortu zituztela, Kristian Txaluzek esan duen bezala, dantzarazi zutela zegoena, eta beraz, balorazioa egiteko orduan, orain zikloa armatua itxi ostean, oso garrantzitsua da bertara bueltatzea, garaira bueltatzea, kokatzea garaiko testu inguruan, eta jasotzea nola bizi eta sentitu zen erabaki hori hartzeko unea. Abiatu aurretik inoiz buka ezinezko eztabaida baloratiboak. Historia ez da egiten bakarrik. Historia ez du egiten ekonomiak, edo progresoak, edo historiaren indarrak, historian pertsonak daude. Daude pertsonek bizipenak, daude pertsonek bizi dituzten errealitateak. Esan bezala, kontestua ezin da galdu, kontestua determinantea da, baina badira, jendeak hartzen dituen erabakiak, jendeak dituen emozioak, jendearen ekinbideak. Eta zentzu horretan uste dut oso garrantzitsua dela, norbanakoen istorioak kontatzea historia egiteko. Ba, genero ikuspuntua niretzako bederen bada, ez da emakume historia egitea, edo ez da errelato zehatz bati kontra errelato bat egitea, baizik eta beti presente dukitzea txikitatik, jaio garenetik bizi dugun zerbait, dela gizonak edo emakumeak garela jakitea, ikastea, eta horrek dakarren guztiarekin, beraz. Historiako edo zein alor ulertzeko behar beharrezkoa da jakitea txiki txikitatik daukagun dikotomia horrek daukan pisu guztia. Guztion ekin bidean, guztion diskurtsoetan eta guztion esperientzian. Bai, atzo, eniko bidea gainak hasi zuen bere hitzaldia orain gutxi Ruper Ordorikak esan duen esaldi batekin eta holako zerbait zen, orain 30 urte bazegoela sentsazioa jario handia zegoela iparraldea eta hegoaldearen artean. Eta azken hamarkadetan jario hori itzali egin dela edo erreferentzia kulturak aski ezberdinak ditugula mugaren alde batean edo bestean. Eta euskaldunak mugako herria izanik mende luzeetan ikuste dut etaren 5. biltzararen garaian eta borroka armatua agertu zen garaian jario izugarria egontzena alde batetik bestera bai pertsonen eta bai ideien inguruan eta errealitate hori kontuan hartzea ezinbestekoa dela. Bai, guztiok, historia egiten dugunean, botatzen ditugu bertara gure aurreiritziak, gure ikuspuntu politikoak, gure klase eta genero posizioak. Horrek ez du esan nahi historia ezin denik egin, baizik eta berataz kontziente izan behar dugula. Eta hori kontuan hartuta abiatzea historia egitera, aurreiritzietaz kontziente jakitun. Eta beraz, hor murgiltzea gauzak ulertu nahian. Elburuen obsesio horretatik, oso presentea dena gaur egun ekin bide guztietan, pizkatxo bat ies egitea, planteatu dugunean, protagonista ezberdinak gonbidatzea, nahiz eta izlari formatoa mantendu asko irekitzea ikaslei hitza hartzeko aukera, bidea egitea ez. Aipatu dudan moduan historia ulertzeko modu kontziente batekin helburuak nik uste bidean agertuko direla.